Gure enpresa, elikadura sektorerako makinen diseinura, fabrikaziora eta komertzializaziora dedikatzen da. Bertan, makinen diseinuari dagokion bulego teknikoko departamentuko arduradun gisa egiten dut lan. Nire lanbidea, ingenieritza alorrean kokatzen da, ingenieritza industrialean hain zuzen ere. Egunerokotasunean, zeregin desberdinak izaten ditut departamentuan, guztiak makinen diseinuarekin erlazionatuta. Alde batetik, makinen mejora kontinua deritzeguna. Halaber, bezeroengatik zein tailerretik jasotzen ditugun iradokizunak batu eta landu ostean, makinen fidagarritasuna helburu nagusia izanik, hobekuntzak planteatzen ditugu. Beste alde batetik, bezeroen betebeharrei erantzutea da gure zereginetako bat. Lehenik eta behin, departamentu komertzialaren eskutik, aplikazio bakoitzerako egokiak diren soluzioak planteatzen ditugu, eskaintza ekonomikoaz gain soluzio teknikoak landuz. Eta ondoren, eskaria jasotakoan, makinen diseinu mekanikoa, elektrikoa zein hidraulikoa lantzen ditugu. Azkenik, fabrikazioko departamentuarekin dugun lankidetza aipatuko nuke. Tailerrarekin dugun hartu emana etengabekoa baita. Aipatutako lan guzti hauetatik gehien gustatzen zaidana makinaren beraren garapena da, diseinua hain zuzen ere. Hau da, bezeroaren betebeharrak asetuko dituzten soluzio teknikoak planteatzea. Gaur egun atzera egiteko aukera izango banu, ingeniaritza ikasketak gauzatzea hautatuko nuke. Eta une honetan, aukeraketa hori egin behar duten neska mutilei bide hau hartzera animatuko nituzke. Ingeniaritza ikasketek lan munduan oso eskaintza zabala eskaintzen dute. Arlo desberdinetan lan egin daiteke, logistikan, diseinuan, fabrikazioan, ikerketan, zein garapenean. Arazoa konpontzeko gaitasun handia garatzen da. Ezinezko hitza ez da zure hiztegian existitzen, eta ikuspuntu analitiko bat izaten laguntzen du.